Sinatzeko zenbat falta da, esan dio aurrak helduari, ta oraindik kosta ikuste alda, lemazainak arraunlariari, menditik bueltan ibiltari, atzea beida tontorrari, bidea luzea daukanak, ez dio oso egin orduari. Oinetako zaldatzen jakin behar du, helburua urruti nahi dun bidaiari danak, ispiluak izker aldatzen baitu, ta ez du berriz aipatuko utzitako iragana. Garapenak ez dauka mugarik, ta hortaz badaki biharkoa gaurkotzen nahi dana. Enaiz biharkoa izango gaur ez, bere kabuz ikasteneak utzi gaurrei, gure burua sortzen gabiltza egunero, eskailera bakoitzai eginez aurre, aurre ditzez ezin esan, baino behin da, garako ezanago sezintzan. Beti berberak ezin izan da ez dan aire, multz ez dan airea, inoiz ez da aize, kanik aizen aidet izan, tromboi batenaren gizan, nik aizen aidet izan. Garapena, zer da garapena? Hasieraren jarraipena, edo porlanaren garaipena, edo jaizkibele kalena gusitik gora dakarrena. Pena eta lotxa usartaren kondena, alare bultzen da esan hartu zuten erotzat,